Bueno, arratsalde on guztioi, ongi etorri. Ongi etorri esaten nuen, gaur segituko dugu aurten gure hitzaldi zikloarekin Gipuzkoako historiari buruz, ez bakarrik Gipuzkoa, baizik eta inguruan dauden lurraldeak ere eta Gipuzkoarekin interakzioa izan zutenak, eta gure probintzia txikia da, baina historia handikoa. Beraz, gaur dakagu Gipuzkoako historiaren pasarte ezagunak beste saio bat, Miguel de Aranburu historiagileen elkartearen eskutik. Eta horretarako gaur gonbidatu dugu Ipar Euskal Herriko ikerlari bat, Eneko Iriart, aspaldi ezaguna guretzako, zeta bere ikasketak hasi zituen gurekin Gasteizko Letren Fakultatean, eta gero abandonatu gintun, Bordelera juteko, jarraitzeko bere ikasketak, eta bertan espezializatu zen arkeologian eta batez ere numismatikan. Beraz, hemen aurrean dakagun da ikerlari bat numismatikoa, oso trebea eta ditua bere gaian ikusiko zuten bezala, hezkuntza luzekoa, gero Bordelen ikasizun, doktoregoa ere bertan egin zuen, eta Parisera ere juntzan, eta bere kontratu postdoktoralekin baita ere ibili da Erroman uste dut ere, hori lehenago, gero Marseillan, Aix-en-Provence eta horako lekuetan egiten den bezala. Eta azkenean, bere gaur egun lanpostua da, ikerlari bezala, Michel de Montaigne Bordeleko Unibertsitatean. Eta bertan egiten du lan, hain zuzen ere, arkeologia eta numismatikarekin. Baita ere, euskalduna, ikusiko zuten bezala, zenbait puntutan bere kurrikuluntan ere ikusi da euskara irakasten moldatu dela, zenbait momentutan, eta guretzako akizue plazer bat da Ipar Euskal Herriko doinuak entzutea, beraz, hori beste puntu bat importantea guretzako. Bere lanak importanteak izan dira, batez ere Akitaniako historia erromatar garaia iritsi baino lehenagokoak. Esan bezala numismatika eta txanponak ikertzen ditu, eta bere espezialidadea izan tokiko txanpon bereziak gurutze dunak batez ere zirena, lemone alakoa. Begiratzen baduzue interneten, bertan topatuko duzue bere liburu nagusia. Saritua, aditua, eta horregatik gonbidatu dugu gaur gurekin Donostian egotera. Eta besterik gabe, hitza ematen diot. Gaur hitz egingo digu batez ere Akitania eta bere garai aurre erromatar horietan ematen zen ibilbide numismatikoa edo zirkulazio numismatikoari buruz. Eskerrik asko Elena aurkezpen eder horrengatik, eskerrik asko ere Koldo Mitxelena kulturunari komitarentzat, izigarri egiazki pozik nago hemen itzaitea gaur egun zuekin. Gena aspaldi badu bestaldean eta Frantzian ezin dela konferentziarik egin, plazer bat da zuen aurrean izaitea, euskeraz mintzatzea, eta nire lan parte baten aurkeztea. Elena egia danik presentatu du izigarri ongi, egia da asko lan egitutela azken urte horietan Europa kontinentali buruz, keltiar Europari buruz. Nire lanak saiatzen naiz ulertzea nola lotua den lehenbiziko hirien agertzea Europa kontinentalean, eta nola fenomeno hori aldi berean agertzen da lehenbiziko monetizazioa. Lehenbiziko aldian Europan txamponak erabiltzen direla eguneroko bizian, koinziditzen du hirien lehenbiziko agerpenarekin. Piskat saiatzen naiz ikustean nola bi fenomeno horiek elkar gorputz hartzen duten, eta
eta justoki duela 2 urte orain indusketa batzuk baitugu Dordoñan, hango lehenbiziko hirietan, ikusiko dugun bezala, 3. mendean Kristo aintzin agertzen dira lehenbiziko hiriak Karpatetik, Poloniatik Atlantikorat, Europa kontinental hortan, Pirineo iparretan, eta indusketa batzuk baituguan, justuki hobetu ulertzeko nola agertzen diren lehenbiziko hiri horiek, eta alimentatzen dituenen ere problematika jakiteko nola momentu batean 3. mendean Kristo aintzin, justuki fenomeno importante hori, esan nahi du, sosen ero txamponen agertzea nola agertzen den, eta pixkat presentatzeko zer eginen dutan, zer presentatiko dutan, zertaz mintzatiko nizan orain. Nire ustez, garrantzitsua zen, berda da, astea, lehenbiziko parte batean, aurkezpen orokor batekin, txamponaren inguruan, pixkat okasiona ere izanen da niretzat, justuki lehenbiziko txamponen aurkeztea, nola agertzen diren, nugena agertzen diren, zemotakoak diren, eta gizu zara, presentapen orokor bat txamponi buruz, eta gero 2. parte batean behar bada zehatzagoki begiratuz nola Mendebaldeko Pirinioak, gutik hurbil diren guneak garai hortan, beraz mintzatiko gira protohistoria, burdinaroaz, nire mintzaldia zentratiko da, Kristo aintzin 3. eta lehenbiziko mendearen artean gutxi gora bera. Beraz, burdinaroren bukaeran. Eta beraz, 2. parte hortan, zentratiko naiz gehiago Pirineo mendebaldetan, asko akitainaz mintzatiko naiz, zer pasten den ipar Pirineoetan, baina baita ere begiratuz gertatzen den pixkat Pirineoen hegoaldean, eta galdeginez, kulturgune berezi bat den, zer erakusten diguten txamponek gune horri buruz, egiazki kulturgune berezi bat den, eta azken parte batean, galdera izanen da, ikusiko dugu badirela berezitasunak, gune hortan, Pirineo mendebaldetan, eta galdera izanen da azken parte baten ikustea gune homogeneo bat den, ero imaginatzen zen bezala pixkat komplexoagoa, ez? Zara zer izanen den trama orokorra, eta hasiko naiz orain, mintzatu naiz, beraz, Europa zeltiarraz, hor gorriz duzue zeltiar eremu zabal hori, edatzen dena Atlantikotik, esaten non bezala, Karpatia arte ekialdera nio, beraz, gaurko esaten non bezala, Polonia, Txekoslovakia, gune hori buruz, beraz, gustuz dela eremu izigarri zabala, Europa zeltiarrazetako esaten dugu, zeren eta dira populazioak baituztenak linguistikoki, harremanak, hizkuntza amankomun bat, keltiarra, eta ere kultura materiala, esan nahi du, arkeologikoki ikusten dugu badirela harreman estuak, zeramika aldetik, fibulen aldetik, txamponen aldetik ikusiko dugun bezala, kultura materiala arkeologikoki ikusten duguna, erakusten digu egiazki badirela gauzak elkarrekin pasatzen direnak, eremu zabal hortan eta harreman tinkoak baituztela populu horiek haien artean. Noski, mitzatzen girelaik Europa zeltiarraz, ez da ikusi behar hor ere zerbait homogenoa, begiratzen balima dugu zehatzago, iazki ikusten dugu direla populu mosaiko bat, badira etnia asko, eta haien berezitasunak baituztenak, noski. Beraz da egiazki gune izigarri komplexoa, beraz ez da gauza bat homogeneoa imaginatzen aldugun bezala. Ara, presentazione orokar bat bezala, eta zaila da pixkat eremu horren zehaztea, zeren eta gutxi idatziute jende horiek ahi buruz, eta ditugun tekstuak burdinaroari buruz, dira erromatarrek eta greziarek utzi diguten autorek, utzi dizkiguten tekstuak. Beraz, arkeologia guretzat da iturri preziatuena ulertzeko egiazki zein ziren garai hortako
errealitateak. Akizun bezala, erromatarrek eta grezek dira informazioa iturri izigarri garrantzitsu bat, baina ere alde askotan partziala eta arkeologia hor egiazki iturri izigarri garrantzitsua da, eta iturri guzi horietan nire espezialitatea da txamponen ikertzea, esan duzun bezala, Elena, beraz, numismatika, hori da, txamponen ikertzaren zientzia, eta iturri guzi, arkeologi guzi horietatik txamponak informazioa asko ematen dizkigu. Bakizue ere gaur egun pentsatzen bali mauzue txamponeri informazioa asko ematen ditu txamponak, lehenbiziko aspektua lidaike errealitate etniko eta politikoak agertarazten ditu, eta orain begiratzen bali maitugu txamponak adibidez, mezuak igortzen dituzte eta adibidez herri bakoitzak baditu bere txamponak, eta garai hortan ere hori senditzen da, esan du populu ezberdin guzti horiek ukan egin dituzte haien txampon bereziak, eta zehazten bali maitugu gauza horiek, zehazki, justuki ulertzen ditugu hobeto, zen diren errealitate etniko eta politikoak. Adierazpen simboliko bat da ere, txampona, noski, badira gauzak, badira irudiak, eta irudi horiek asko esaten digute ere populu horiek, haien representazio guriz, nola ikusten duten munduan, nola ikusten diren haiek, ze irudi nahi duten agertu beste eri, beraz, simbolikoki asko esaten digute. Noski, txampoinak dira baliabide ekonomiko bat, gauza baten pagatzeko, erabilida, zerbait ekonomikoa, baina ez bakarrik. Txamponak ere baituzte erabilera simbolikoak, erabilera kultualak, hor, adibidez, santutegi baten induzten dut, esan dizuetan aztarnategian, eta ikusten dugu badila erritualak, sosaigi lotuak. Asko esaten digu ere mundu ritual horri buruz, esaten digu ere asko sozietateri, gai soziali buruz, pixkat ikusiko dugu nola. Beraz, sozietatearen komplexitatea pixkat zabaltzen digu. Finki estudiatzen badugu gauza asko esaten aldigu. Gero ere, eragin kulturalak. Zeta aldi batet irudiaren bidez, eragin kulturalak senditzen aldira, ikusiko dugun bezala, baina ere harremanak populu batzuen eta beste batzuen artean. Gaur bezala, txampoiak mugitzen dira, eta gare hortan berdin, nahazten dira asko, badira pila bat, tipo ezberdin ikusiko dugun bezala, eta horrek asko esaten digu, beraz, eragin kulturari buruz, eta hori lotua dena, beraz, diruak aztertzen bali madugu espazialki, kartografikoki adibidez, ere ikusten ditugu mugimendu ekonomikoak, zein diren harreman ertxeak dituztenak haien artean. Eta, gauza asko zehazten bali madugu, finki gauza asko ere irakitan dira hortik. Beraz, hortako, txampona egiazki iturri garrantzitsua, eta pixka bat, saiatiko naiz, aldutan bezala hori presentatzea. Txampona, beraz, agertzen da, 7. mende bukaeran, Kristo aintzin, Lidian, esan du Anatolian, gaurko Turkian, beraz, ikustuz, ara, saiatzen naiz, gorriz den hemen, Kreso ustut esaten dela euskeraz, Kresoren erreinua, Kreso azken erregea zen, beraz, Lidiaren azken erregea, beraz, hemen agertzen da. Eta ikusten duzen bezala, izigarri fite inovazione hori, ez da, egazki txampona sortzea ekonomiko harremanen erresteko inovazione bat da, gaur egun hartio erabiltzen duguna, beraz, historian gauza garrantzitsu bat, eta beraz, kasik mende batez, edateko da, izigarri ifite, ikusten duzen bezala hori agertu ginuen karta hori, beraz, mende batez, Mediterraneo guzi hartiko du, eta lehenbiziko ukitiko ditunak dira greziar lekuak, greziar koloniak. Agituzte lehenik erabiliko, eta beraz, mende horietan, beraz, lehenbiziko 7. mendetik 5. eta 4. mende hartio, kasik bakarrik greziar koloniak ukitiko dituzte,
baino ere, ondoko populazionak ere, beraz ezagutuko dute greziar kolonia bitartez innovazione hori. Beraz, hor adibide bat, erakusten dizuet, lehenbiziko txampon, Lidiako txampona. Txampona zer da, simpleki, alare uste nuen garrantzitsua zela esateko, txampongintzaren prozesua. Lehenbiziko gauza da metalgintzaren lana, behar da aliazione ona aurkitu. Askotan ez da bakarri metal batezkoa egina, baina da metalak nahasiz lortzen da. Izaten da urrea, zilarra, ero kobrea, brontzea egiteko adibidez. Da sukaldaritza bezala, nahasketa izigarri zehatza, eta populazioen horiek izigarri kontrolatzen dute, izigarri ongi kopuru ezarri behar diren sosean, lehenbizikoa da metalgintza lana. Gero, metalezko disko beribilaren ekoiztea, irudik gabe, kospela deitzen duguna, kospeloren pisuaz, eta askotan ikusten dugu pisua izigarri zehazki ere definitua dela, eta azken etapa da txamponaren jotzea, txampongintza. Beraz, bozuek hor kospela ikusten duzu, disko hori bat representatu dizuet, irudirik gabe, eta baitugu bi kuño, dira burdinezko ero brontzezko erramientak, eta hor badugu irudi bat negatiboki agertzen dena, eta beraz ideia izanen da, ezartzea kospel hori aurreko kuñoan, mugitzen ez denean, gainetik zartzen da gibeleko kuñoa eta mailuskarekin beraz indarra, eta horrek du irudia imprimituko beraz kospelaren gainean. Simpleki, hori asmatua da beraz 7. mendean, eta kasik ez da mugitiko gaur egun hartio. Prozesu hori berdina erdiaro hartio, erabila izanen da, kasik 2000 urtez, eta erdiarotik landa hori pixkat mekanizatiko da, horre izautzen diren adibidez prozesuekin, baina pentsatu behar da 2000 urtez kasik ez dela mugitu eta gaurko prozesuak kasik berdinak direla, mekanizatuak, baina ideiak kasik berdina da. Gero, garrantzitsua da niretzat ere esatea dirua ez dela agertzen txamponarekin. Eta txampona agertu aintzin, badirela beste diru motak, eta populuek erabiltzen dituztela beste gauza motak haien interkambio ekonomikoentzat. Hor ere, arkeologiak pixka trampa bat baduz, eta guk arkeologian bakarrik materialtasuna zehazten aldugu. Eta behar bada izan dira ere beste diru batzuk, gaur arkeologikoki azternik ez ditutenak utzi. Ez dakit pentsatzen aldugu teletan, animaletan, garia, zerealak. Etnologiak erakusten digu, munduan zehar, gauza asko erabiliak izan direla diru bezala. Eta hori zantzi behar. Baina arkeologikoki ere aurkitzen baitugu, gero berde interpretatu eta batzutan aski datu ez dugu interpretatzeko hori sosa zela, hori dirua zela, hori zela dirua. Baina metala erabilia izan da Europan zehar, dirua bezala, txampona agertu aintzin, hor zarri ditut adibide batzu, adibidez Jack Gold, esan nahi du urrea partikatua, erabiltzen zen Galizia osoan, Portugale osoan, seguraski mozten zituzten, pizu zehatz baten ukaiteko, eta hori erabiliak ziren interkambio batzuetan. Ero ekonomikoak, ero sozialak, badekigu ere diruak importantzia bat dola sozialki, adibidez, ezkontzetan, etnologiak erakusten digu, diruak askotan sozial garrantzia dola, ez bakarrik ekonomikoa, baina sozial harremanak ere diktatzen dituela. Beraz, hori ere ez da ontzi behar, ez da bakarrik, orain ere errepikatzen dut, baina ez da bakarrik erramienta ekonomiko bat. Brontzezko aizkorak, osatuko altxorrak atxamaten dira ere brontzearoan, burdinaro astapenean, eta horrek ere seguraski agertzen digu horiek erabiliak izan direla dirua bezala. Eta parte handi batean, penintsula iberikoan eta ere Galiaren hegoaldean, zilar moztua ere pisatua erabiltzen zela ere badakigu eta arkeologikoki baditugu ebidentzia asko hori buruz. Beraz, hori pixkat perspektiban ezartzeko, ez zanzteko, diruak ez du
eta pixkat nire lanetan hori saiatzen ez zehazta, dirua, innovazione bat da, egia da, objektu hori, baina ez da iraultza ere, ez da ezertatik ateratzen den iraultza bat. Lehenago bat ziren gauzak eta dinamikoa baten sartzen da eta kontinuitate baten ere. Beraz hori, batzutan antzia da eta uste dut garrantzitsua dela ere ohartzea. Eta adibidez pentsatzen bali dugu Mesopotamian, badakizue badirela buztin lurrezko tableta batzuk eta hor dira kredituak grabatuak direnak. Esan edo, diru ez da bortxaz ibiltzen, kredituak dira eta deudak dira kontsinatuak. Esan edo ere, girela sistema baten, nun, pixkat gaur bezala, kredituak dira ibiltzen. Dola 5.000 urte. Beraz ere, perspektiba hortan ere berda ezarri dirua batzutan ibiltzen da, baina beste batzutan bakarrik kredituak dira ibiltzen eta deudak. Ze gertatzen da gutik hurbilago, nun agertzen dira lehenbiziko txamponak, badira 2 kolonia edo 3 gure gunetik hurbilenak dira Marseilla, Emporion, Katalunian, eta hurbil ere Emporionetik hurbil, beste kolonia bat, mintzateko gera, hartaz, Rosas, Rode deitzen dena. Eta hor dira agertiko gure gunean, beraz, lehenbiziko txamponak, kristoaintzin 6. mende bukaeran. Beraz, kasik mende bat, bakarrik, Lidia eta gero, beraz, izigarri fite zabaldiko da, Mediterranean beste alderat. Beraz, hor egin dituen 2 karta batzuk, justuki, ez dakit nola biltzen da, hemen, beraz, ikusteko lehenbiziko txamponak, 5. eta 4. mendeko kristoaintzineko mendeko txamponak, nun ibiltzen diren, eta justuki normal den bezala ikusten dugu Emporioneko inguruan, atxematen ditugu beraz Emporioneko txamponak, eta ere hemen Galia mendebaldean. Garai hortan, inguruko populuek, indigenoek esan behar dugu, ez dute oraindik haien sosik egiten. Beraz, hor garai hortan bakarrik baitugu greziar txamponak, eta ondoan, beraz, kristoaintzin 3. mendean, hor agertzen dira Galiar eremuan, Iberiar inburuan lehenbiziko txamponak, urdinez dira lehenbiziko txamponak. Hemen dituzue Emporioneko txamponak, beraz, 5. eta 4. mendekoak, eta gero hemen 3. mendekoak, ara hori Emporioneko dragma bat, eni sobera sartuko tipologia arazoetan, nahi nik bakarrik zehaztiko ditu dinamika orokorrak. Uste dut hori dela pixkat garrantzitsuena gaur egun, hortan mintzatzeko, eta beraz, hemen baituzue Emporioneko dragmak, eta hemen imitazionak, Galiar populuek egindako imitazionak. Berez mintzatzeko naiz hortaz, baina ikuste duzu egiazki berdintsuak direla. Eta beraz imitazionak hemen urdinez agertzen dira, eta hartzen dute eremu berdina, zirkulaziore eremu berdina. Gauza garrantzitsu bat, beraz, txamponak agertzen direlaik, Galiar eta Iberiar eremuan, kristoaintzin 3. mendean, ez dira sorkuntza ex nihiloak. Ez dute tipo berri bat sortuko. Lehenbiziko txamponak, eta ikusiko dugu Europaren zehar, izan dira imitatiko dituzte, Greziar kolonietan ibiltzen diren, jadanik ibiltzen diren diruak, ero txamponak. Eta hor zargitut adibide batzuk, goitian baituzue Greziar prototipoak, eta beitian Keltiar imitazioneak. Beraz, adibidez hemen, zargitut berriz ezkerrean, beraz, Emporioneko dragma, beraz, zilarrezko txampona, goitian, eta beitian, beraz, imitazioa, ikustu zu, izigarri hurbilak direla. Batzutan, hain hurbilak dira, nun zaila den ikusta zein den imitaziona eta zein den egiazkoa, izigarri ongi eginak dira. Eta gero, beraz, izan dira imitazioa ero influentzia iturri asko, bat izanen da Alejandro Magno handiarena, beraz, hemen, originala, beraz, Macedoniakoa, eta hemen, imitazioa, eta berdin Filipo Bigarrenaren txamponak, Filipo Bigarrena beraz Alejandroen aita, Macedoniaren baita ere, beraz horrek exito asko ukanen du Galiaren parte handi batean, beraz hemen originalak eta hemen imitazioak. Ikuste duzuz, egiazki zein hurbilden eta nola simbolo guztiak nahita erreproduzituak diren, leyenda ere greziarrez idatzia da eta Galiarrek erreproduzitzen dute leyenda hori griegoz. Eta griego batek irakurtzen aldu. Eta egiazki imitazioa fidelak dira.
lehenbizikoak bederen izigarri fidelak izanen dira, baina pixkanaka, beraz hemen Roderen sosak, horretzen zizte da Emporion ondoko beste kolonia hori, eta justuki Rode izen hori txamponan berez atxemanen daz, eta ikustuz bestaldean hemen dela arrosa bat azpitik ikusia. Bara da imaginazione pixkatukan, baina ikusten dira petalak, araz inguruan hemen, eta azpian keltiar imitazioneak, beraz erreproduzitzen dutenak, beraz motibo hori, irudi hori, baina pixkanaka, beraz estilizatzen dena. Eta keltiarrek uniberso simboliko eta ikonografiko izigarri aberatsa dute, eta laizter poliki, beraz, bereskuratiko dituzte irudi horiek, eta estilizatuko dituzte. Gauza berdina atxematen dugu hemen Emporioneko sosekin, lehenbizikoak izigarri fideloak, eta gero, beraz, adibidez, Victoria hor gainean dena, da Victoria bat zaliaren gainean, estilizatiko da pixkanaka. Hemen, azken partean, erakusten nuen, beraz, Filipu griego zidatzi den lehenda, eta ikusten ginuen bezala hastion, beraz, lehenbizikoak, fidelak izanen dira, baina pixkanaka, simboloak desformatzen dira, eta ikusten da, beraz, denbora pasten delarik, jendek keltoak ez dutela gehiago oroitzapenik, ez dutela gehiago ulertzen, behar bada, idatzia zena, eta azkenan, beraz, simboloak bilakatzen direla. Eta begiratzen bali madugu orain Europa eskalaren buruz, beraz, diadanik esan dizuet influentzia mota ezberdinak direla, baina begiratzen bali madugu hori kartografikoki gune zehatzak ikusten dira eta gune bakoitzean egiazki izanen da influentzia iturri ezberdina. Adibidez hemen Alejandro Magnoren sosak Europa ekialdean imitatiko dira, hemen ere Europa zentralan, Galiaren ipar parte handi batean izanen da Filiporen sosak, beraz, imitatuak izanen direnak, eta beraz hemen, Galia iparraldean eta Iberiar Penintsula ere iparraldean, Galia egoaldean eta Iberiar Penintsula iparraldean izanen dira Rode eta Emporionen txamponak, beraz, imitatuak izanen direnak. Italiaren iparraldean eta Rodano ibaiaren inguruan izanen da Marseillaren txamponak imitatiko dituztenak. Beraz hori, argiki agertzen da, espazialki, beraz, dinamika orokorrak sumatzen dira. Eta hemen tasoseko txamponak, bestaldean. Eta ikusten dugu ere, beraz, gauz hori da, bizkat, horrekin lotuko dut hemengo, Galia egoaldeko eta Iberiar Penintsula iparraldeko errealitateri buruz, ikusten da badela mozte bat ipar eta egoaldearen artean. Iparraldean, Alpesen iparraldean eta Garona iparraldean urrezko sosak dira lehenbizikoki beraz imitatzen, eta egoaldeko eremu handi batean bakarrik izanen dira zilarrezko sosak. Eta 3. mendean egiazki ukanen dugu partikatze bat Europan. Iparra beraz urrezko eredu batean, eta beraz egoaldean beraz zilar eredu batean. Gero saiatuko asko mintzatiko naiz hortaz, eta gero bukaeran nire ustez errantzun argirik ez daukat. Ustot gauzak berdira ikusi behar da brontze arotik landa kulturalki zerbait unkitzen du, zerbait txakona. Urreak eta zilaren partikatze horrek ikusiko dugun bezala. Beraz, justuki hortik nahi nuke hasi, eta galdera itaike, hemen ikusten dugu Garona ibaietik ez dela pasatzen, urre eredu hori, eta nahi nuke galdegin beraz, Garona egiazki muga kultural bat marrazten duen ero ez. Eta hori izan da beraz, gure bigarren partea, horretzen zizte beraz, kulturgune bereziote bat marrazen ote du Garona horrek, limite horrek. Eta beraz, pixkat mintzatiko naiz orain iturri latinoetaz eta griegoetaz, eta ara zer esaten digun Zesarrek. Zesarrek esaten digu Galia 3 zatitan banatu dela, lehenean belgikarrak bizi dira, bestean akitainarrak, eta 3. beren hizkuntzak zeltak, eta gurean galiarrak, hori Zesar da mintzo, deitzen direnak. Herri horiek guztiak
bereizten dira mintzairan, ohituretan eta legeetan. Eta hor esaten du, beraz Zesarrek Garona ibaiak, Galiarrak eta Akitaniarrak banatzen dituela. Akitania, beraz, Garona ibaiatik Pirineo mendietaraino hedatzen da, baita Hispania bainatzen duen ozeanoraino baita ere. Beraz hor, jadanik Garona argiki agertzen da, beraz, muga bat bezala. Estrabonek, esaten digu, beraz, beste zehaztasun batzuk ekartzen dizkigu, esanez jarraian, beraz, Zeltika Transalpinoa dago, batzuek 3 populetan banatzen dute, eta hor, beraz, Zesarrek esaten da, berriz esaten du, alde batetik Akitanariak, beste aldetik Belgiarrak eta Zeltak. Eta gauza garrantzitsua da, esaten du, Akitanoek erabat bereziak dirudite, ez bakarrik hizkuntzarengatik, hor esaten digu hizkuntza ez dutela berdina zeltuekin, ez bakarrik hizkuntzarengatik, baina baita ere haien itxura fisikoagatik Iberiarren antzekoagoak baitira Galiarren baino. Eta gutxi gora bera, Estrabonen errepresentazioan ara nun kokatzen duen beraz Akitania, Garona eta Pirinioen eta Atlantikoren artean. Beraz, txamponari berriz itzultzeko, horretzen zizte beraz urre limite hortaz mintzatu nizela, beraz egin dutena da kartografikoki errepresentatu, beraz lan egiten dugu base de dato ahondiekin, ehunka eta milaka txampoiekin, eta hor errepresentatu ditut kartografikoki, beraz hori da karta bat dentsitatezkoa, ikusteko nun aurkitzen diren urrezko txamponak 3. eta lehen mendean Kristo aintzin. Beraz, hori da, beraz, dentsitate bat, beraz, gorria dena gehiago eta zuria derek esan du ez dela. Eta zer ikusten dugu, beraz, 3. mendetik lehenbiziko mendearaino Kristo aintzin, urrezko txamponik ez da bat ere aurkitzen Garonatik hegoalderat. Ez da Iberiar penintsulan, ez da Akitania, Zesarren Akitanian. Ez dago. Beraz, egiazki badago moztura handi bat hor. Eta beraz, hori izigarri interesatea agertzen zait, eta nahi nuen beste metodo batekin ere agertaraztu, beste kartografia batekin ez, hori da, altxorren komposizio metalikoa. Altxor asko aurkituak izan dira eremu zabal hortan, eta hor egin dutena da, errepresentatu altxor bakoitzetan aurkitzen diren metalak. Zertaz konposatu diren, urrez, zilarrez, brontzez, eta hor ikusten dituzue diagramak, dira diagramoak, bakizu, ez dakit nola esaten den enkaman behar, frantzesez, baina, diagramo zirkularrak, hemen bauzu adibidez bat, hemen zilarra eta brontzarekin, brontza berdez, zilarra txuria eta urrea horiz. Zer ikusten dugu, lehenbiziko mensajea da, eremu zabal hortan, altxorak metal batezkoak dira. Gutitan metalak nahasiak dira. Hemen bakarrik bat aurkitzen da zilarra eta urre pixka batekin. Zer ikusten dugu hor, urrezko altxor guztiak aurkitzen direla Garronaren iparraldean, eta Garronatik hegoalderat eta Iberiar penintsulan, bat ez bada kasik bakarrik zilarrezko, osoki zilarrezko altxorrak ditugu. Beraz hor berriz badugu banatze hori, izigarri interesantea dena, eta kulturalki asko esaten diguna, eta 3 mendez segitzen dugu, 3. mendean, 2. lehenbizikoan, eta gero ere, ustot, bisigodo garai hartio kasik urrezko txamponak izigarri gutxi arketiko dira ere muzabal hortan. Beraz da kulturalki gauza izigarri azkar bat. Galdera da, eta galdera bat egin duguna da, berbada, hori urre hautatzea, erozielarra hautatzea, berbada ere da, berbada meategiak direlakotz, eta berbada ez dago urrik, beraz, erozielarra dago, eta hortako dute metal bat ero bestea erabiltzen. Beraz, egin duguna da, konparatu, beraz, berez gauza berdin hau zu hemen, urrea ezkerrean eta zilarra eskuinean, beraz, konparatu urrezko txamponen dentsitatea eta meategi kokapenerekin. Beraz, behitien dituzuen urrezko eta zilarrezko meategien kokapena. Zer ikusten dugu? Ikusten dugu, orokorki behar bada badirela loturak, baina gisa guziz gauza batzuk badira horrela estilenak esplikatzen al. Adibidez, Galian, urrezko meategi handienak aurkitzen dira, ez dakit nola esaten euskeraz, le Bi Musea, Massif Central, hemen,
bada populu bat hor deitzen dira Lemoviziok, zekin horretzen euskeraz, eta populu horrek beraz asko urre produzitu dituzte, ikertzaile bat Beatriz Coe deitzen dena, kanboko meategietan lan egin duena, eta esaten duena 70 tonelada urre atera direla meategi horietatik, eta urre izigarri gutxi eginen dituzte populu horiek. Ez da bakarrik interpretatzen al kausalki, dira beste gauza batzuk komplejoagoak direnak. Eta badakigu ere Estrabonek esaten diguelako alde batetik, baina hemen Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, kanboko inguruetan, badirela tarbeloen urrezko minak, asko eman dutenak, eta hemen ez dute populuek sekulan urrezko txamponik egin. Esan nahi du, beraz, ez dela harreman hori ez dela baikorra. Beste arrazoak badira horren gilean. Zer egiten zuten urre horiekin ere, beste galdera bat da. Segurazki gehiago, komerzioarentzat, baina ez txamponen egiteko gisa guziz. Beraz hori garrantzitsua esan du, kulturalki zerbait azkarra badagoela horren atzean. Eta ezberdintasun hori ez da bakarrik txamponetan ikusten. Hor mapa txipi batzuek egin dizkizuet erakusteko barkatu. Hemen adibidez dira Italiako zeramiken zirkulazioa, deitzen dira kanpainarrak, ceramicas de barniz negro, importaketak dira Italiatik etortzen direnak, eta asko aurkitzen ditugu Garonan, baina ez dira kasik sartzen Garonaren mendebalderat Akitanian. Ez dira kasik sartzen. Akitaniaz mintzatzen izelaik, mintzatzen ez Cesarren Akitania, zesan eduri, Garona, Pirenoa eta Atlantikoa. Ez dira kasik sartzen unat. Gero beste elementu bat, behar da berezitasun hori aztertzeko, dira ere toponimoak, os eta ues esko toponimoak, batzuk lotu dituztenak protohistoriako ero erromatar gairako, errealitatei buruz, eta ikusten dira toponimo horiek aurkitzen direla, Garronaren mendebaldean, ero hegoaldean barkatu, eta Pirineo mendebaldeetan ere. Eta gero azken partea liteike, zeramiko domestikoa, 3. mendetik landa, ikusten dugu beraz Galiaren parte handi batean, beraz Keltiar eremuan, momentu batan izanen da beraz zeramika torneatua, eta beraz hemen izanen da zeramika eskuz egina. Beraz hor justuki hori representatu dut, hemen ere diagramak dira, hori egin du beste 3 kolegekin, mapa horiek, erakusten du zein diren proporzionak aztarnategietan zeramika torneatuek urdinez eta zeramika eskuz eginak beraz txuriz. Eta ikusten dugu beraz Akitaniaren parte handi batean gehiengoak direnak eskuz eginak eta ez torneatuak, eta Garonaren inguruan direla askotan torneatuak kasi industrialki. Eta errealitate horiek ere ikusten dira erromatar garai, hori da protohistoria, Kristo aintzin 2. eta 1. mendeak, eta hemen erromatar garaian, imperio garaian, lehenbiziko eta 2. mendean Kristo eta ondoan. Beraz, ikusten dira ere garaian, erromatar imperio garaian, ere badirela eskuz egineko proporzioen azkarrak, beste egunetan gutxiago ikusten direnak. Eta behar bat, bi eremuien artean hemen, nun proporzioen azkarrak baditugun eskuz eginak, hemen Gers inguruan, Gers da, gune hori Aturri eta Garonaren artean, errealitate pixkat nahasiak baitu, proporzioen pixkat ezberdinak, zehaztuko dugu pixkat geroago. Zeramika aldetik ere ikusten da, dela berizitasun bat, bedin kultura materialaren aldetik. Beraz galdera da, ikusten dugu berezia dela, Garonaren hegoaldean ikusten dugun egoera, eta beraz azken galdera da, baina gune hori homogenoa da, ero ez. Noski, galdera, errapostaia denin galderan dago, baina ideia da, ez dela bat ere hain homogenoa, eta hemen bi mapa gertu ditut, Akitaino populuak Plinoren arabera, eta zer ikusten dugu, beraz, Garonaren iparraldean baitukola populu izigarri zabalak, lurralde handiak kontrolatzen dituztenak, eta deskribitzen duelarik, Garonaren hegoaldean gertatzen diren gauzak, baitugu horre mosaikoak gauzak, populu asko eremu txipi batean kokatzen direnak. Beraz, egiazki errealitate pixkat ezberdina, Cesarrek gauza berdina esaten digu, beraz. Populu gutxia zehazten ditu, Plinio baino irudi berdina dugu, ere, gauza izigarri populu tipiagoak
eremu txipiago batzuen inguruan aurkitzen direla. Baina zaila da, arkeologikoki populoien zehaztea, eta beraz txamponak ikusiko gu zer esaten digun. Ipar, penintsula iberikon pixka gauza berdin atxematen dugu, ere Ebro eta Pirinioen artean ere iduria badugu, ere badirela populu asko ere literario iturriak gutxi esaten bai digute haie buruz, txamponek esaten digute badirela zeka desberdin asko, behar bada etnikoki komplejitate bat ere zehazten dutena, zeka batzuk, atxeman ditugu bakigu nun gutxi gora kokatzen aldiren, beste zeka batzuk, ez ditugu zehazki kokatzen al, beraz, adibidez, hemen zaritut Arsakos, Bentian, Eukalikos, hori da zeka batzuk, tailer batzuk, ez dakigunak bakigu gutxi gora nun kokatzen aldiren, baina zehazki ez dakigu nun diren. Hemen da mapa bat, erakusteko, beraz, zonbat kuño erabili dituzten denarion egiteko. Denariok dira zilarrezko txamponak, erromatar eredu meteorologiko batan sartzen direnak, eta berda ere, eta hori ez dut zehaztu, Pirinioen iparraldean eta Pirinioen hegoaldean numismatikoki gauzak egiazki ezberdinak dira. Keltiar kontinental eremu hortan, Pirinioetik iparraldean, txamponen agertzea egiazki dira dinamika endogenoak, populuen dinamikak. Ez da kanpotik etortzen den errapostu bat, ez da kanpoko influentzia baten errapostu bat. Populoiek momentu batean txamponak egiten dituzte 3. mendean. Gauza pixkat ezberdinak gertatzen da penintsula Iberian, Iberiako penintsulan, txamponak agertzen dira Erroma etortzen den garaian. Eta pixkanaka, ikusten duzu hemen kronologikoki frisa bat, eta beraz hor, tailerrak idekiko dira Erroma aintzinatzen delarik eta konkista aurreratzen delarik. Pentsatzen dugu, beraz hor, txampon horiek Erromaren influentziak dituela sortarazten, behar bada militar, auxiliarak, finantziatzeko, administratibo gauzendako, hor, Toniñakoen lanak eta Franzukadiuren lanak adibidez, eta gauza bat interesantea ere, espazialki zehazten bani maitugu, nahi nuen ikusi keltiar sosak, keltiar txamponak nola zabaltzen diren, nola edatzen diren. Eta hor, mapa hortan dituzue Galiako txamponak. Eta nola zabaltzen diren, nola edatzen diren, nola zirkulatzen duten. Zer ikusten dugu, Galiako txamponak hor ere, izigarri gutxi pasatzen direla Garonaren hegoalderat. Eta orokorki, Galian eginak joak izan diren txamponak, kasik ez dira aurkitzen Pirinioen hegoaldean. Egiazki muga bat marrazten dute eta ez dira pasatzen. Hori gauza egiazki kurioso bat da. Eta gauza ezberdin bat pasten da, begiratzen bali maitugu, Iberiar penintsulan eginak izan diren txamponei arabera. Hor, da beste mapa bat, hor, iferzina, beraz, Iberiar penintsulan eginak izan diren txamponak. Zer ikusten dugu, bestela bate dinamika berdina. Eta askotan, atxematen ditugula Iberiar penintsulan eginan diren txamponak, beraz Pirinioen iparralderat. Aztarnategietan atxematen dira. Asko, gutxiago, baina atxematen dira. Eta hor, bi kolore baituzue, gorriz hemen dago, Gallego errekaren mendebaldean eginak izan diren txamponak, eta Gallego errekaren ekialdean eginen zen txamponak. Ekialdeko txamponak pasatzen dira, portu menditik, kostaldetik, eta hemen Jaka, Baskunez, Zekak pasatzen dira segurazki Pirineo Sonportotik, horregatik, Akitainarat, hemen. Asko aurkitzen ditugu Akitaina alde hortan, beraz. Partikatze bat ikusten dugu eta ere ikusten dugu ze garrantzitsuak diren mendiko pasabideak. Eta asko erabiliak izan dira. Baina egia ezki partekatze ezberdin hori izigarri erringarria da.
galiar sosak ez aurkitza hegoaldean eta iberiar sosak asko aurkitzen direla. Eta hemen gune hortan zehaztatu dugu ere, Logan Kalgaganen lanak dira eta baita ere Pere Paurripoiesena, bi ikertzaile, erakutsi dutenak hemen, beraz gira Piranoen iparraldean, Po inguruan, imitatzen dituzte jakaren txamponak. Gune hortan. Lokalki eginak, horreginak. Eta orai, begiratziko ditut, beraz, Elena mintzatu da, beraz, kurutze dun txamponetaz, egia da, lan asko egin dutela txamponei buruz, izigarri zailak dilako, izigarri komplejoak, txamponeko, txamponoiek, beraz, baute kurutze bat, denek baute kurutze bat, reversoan, baina tipologi izigarri komplejoa daukate, eta ibiltzen dira Errodano ibaiatik Atlantiko hartio. Baina badira eremu berezi asko, eta seguntze tipo, ukaneute eremu ezberdin bat. Bueno, justuki erakusteko asko arkitzen direla eremu hortan, eta oraindikan gutxiago Aturriaren mendebaldean adibidez. Eta berak begiratzen bali ditugu numismatikoki beraz txampon kategoria handiak, ikusten dugu beraz kurutzedun txamponoiek beraz asko aurkitzen direla Garona eta Od ege hortan, beraz Mediterraneo eta Atlantikoa elkartzen dituen ege handi hortan asko aurkitzen dira aztarnategietan. Eta zer ikusten dugu beraz errealitate izigarri geografikoki izigarri argiak ikusten ditugula beste txampon motekin. Jerz inguruan, atzemanen ditugu beraz sotiata populuen sosoiek, zaldi eder bat bautenak hemen estilizatua, ikusten duzuen bezala, horiek dira puntu gorriak aurkitzen direnak, beraz Aturri eta Garonaren artean, eta beraz sosoiek, txampon horiek etorriko dira pixkat Aturri alderat, eta pixkat Garonaren inguruan ere, beraz bi eremunen artean. Eta hegoaldean, beraz ikusten duguna egiazki da, Aturriaren hegoaldean badela eremu bat izigarri berezia, txampon horiek, txampon akitainak beraz protuberentziarekin, ikusten duz ere ikonografikoki irudia arabera osoki bereziak dira. Ez da ikonografiarik, dira protuberentziak. Ez da ezer ikusten argiki, eta numismatikoki ezkira berezitasun bat. Ez dena beste leku baten ikusten horrelakorik. Eta ikusten da, egiazki Akitania mendebalde horren nortasun berezia. Logan Kalgagan ikertzaile batek, beraz asko lan egin du txampoi hori buruz, eta agertaraziz egiazki gune hortan badira goza izigarri bereziak basten direnak. Eta gune hortan ikusten dugu beste txamponik ez dela kasik etorzen, eta hemengo txamponak gutxi joaten direla beste alderat. Ikusten dugu ere aurkitzen direla noiztenka Pirineo hegoaldean. Beraz egiazki hor partikatze bat badugu, Akitano eremu hortan, beraz Garonaren egoan idurut badugula bi artean dagoen espazio bat hemen, idekia, adare keltiargi influenziari, eta ere idekia Akitano eremu nortasun gehiengoari adibidez. Beraz hor ikusten dugu eremu hori, horren egiten dut zoom bat eremu hori buruz, hurbilagoetik ikusi. Tipo horiek, Logan Kalgagenek, beraz, ikertzaile horrek, esan dizuten ikertzaile horrek, zehaztu ditu mota ezberdinak protuberentzia txampon horietan. Eta ikusten ez dela bakarrik multzo bat, baina zehazki begiratzen bali modu tipologikoki, badira tipo ezberdinak, berdira ikusi tipo ezberdinak, esaten dizuten bezala zailadaz eta ikonografia gutxi daukate, baina hor badira zehaztasunak, zehazki estudiatzen dugunak ikusten ditugu. Hemen badira bi protuberentzia, hemen badira marratxo batzuk, hemen Y mota bat, gauza batzuk agertzen dira. Eta hori kartografikoki ezartzen bali badugu, ikusten dugu marrazkitzen dituztela ere errealitate geografiko bereziak. Eta horiek eremu berezi batzuen zirkulatzen dutela. Beraz, hasten gira ikusten, numismatiko hori esker, Cesar eta Estrabonek eta Plinok esaten diguten berezitasun hori popului bitartez. Eta egia da gaur egun kasi bakarrik txamponek digute zehaztasun hori ekartzen. Eta hor ikusten dugu, beraz, badira RTT ezberdinak eta izigarri ongi lokalizatuak direnak. Zeramika aldetik, begiratzen bali badugu ere, ikusten dugu, eta hori beste kolega batzuek dute lantzen,
zeramika tipu ezberdinak aurkitzen dira ere gune berezi batzuetan. Beraz, hor ere, paraleloak aurkitzen dira txamponeri buruz. Beraz, hor, egiazki arkeologiaren garrantzia da justuki laguntzen digutela hobeto zehazten etniko errealitateak. Eta hori beste tipo batzuk dira, erromatar imperio garaiekoak, kristondoko lehen eta bigarren mendekoak, eta hor ere ikusten dugu, ditugu 3 eremu eta erresonantzia ertsia aurkitzen dituztenak, beraz, numismatiko errealitateekin baita ere. Beraz, horrek guztiak agertzen digu, ez dela egiazki gune homogenoa, baina badirela dinamika izigarri konplejoak, hasten girenak behar bada pixkat sumatzen, baina egiazki oraindikan ez dugu dena ulertzen, baina ikusten dugu badirela egiazki dinamika konplejo batzuk, eta ondoko urteetan justuki saiatuko gira hobeto ulertzea gune hortako beraz berezitasuna. Ara, gutxi gora bera horrekin nahi nuen bukatu, eta eskerrik asko. Ez dakit jafite joan nizan, ez dakit ez zomat denbora hartu duten. Eta galderak bali maituzu. Lazerra iken. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, oain galdera garaia da, ez dakite erantzun dizun zergatik urrea eta zergatik zilarra. Ez, eta errantzuna da Galizian eta Portugalen ez dugula txamponik Burdinaroan. Eta ere erromatar garai astapenan izigarri gutxi, ero ez dira aurkitzen. Hor ere, oiturak numismatiko oitura ez dute populoiek, ez da ipar Pirinioetan bezala nun populoek erabakitzen duten, haien erabakia da txamponen egitea. Eta horretorriko da erromatarrak iritsiko direlaik hor, eta esanen dira erromatik etortzen diren sosak, baina imperio garaian. Hortako txamponik ez da aurkitzen Burdinaroan, eremu horietan. Baina pentsatzen aldugu ohitura botela urrea erabiltzeko, eta Burdinaroan, bigarren eta lehenbiziko mendean kristo aintzin, segitiko dute erabiltzen, metala moztuta erabiltzen dute, segitzen dute. Beste dinamika kultural eta ekonomiko baten direlakotz, eta ohitura zaharra dute, barra da milenarioa, beraz segitiko dute ohitura horiekin. Eta zure galderari errantzuteko ez dute raposturik zertako, ikusten duguna da, kulturalki badela gauza izigarri azkarra, ez da bakarrik mende batzuen historia da, esaten duzuna, milaka urte gauza historia milenario bat, berra da, erdi aro hartio aurkitzen dugun berezitasun bat. Haien, eta neurri, ekonomiko neurria da zilarra, eta aspalditik, eta horrela segitzen du. Urreak ez duelakotz, haien ekonomiko neurri ez duelakotz urrean sustengatua. Nadezu galdetu edo... A ber... Mi esker, osondo mentsatu zeata. Galdera bat, hori, beko txampon hori, ordun esan dezu dela, Filiporen kopi bat? Hori? Bai, bekua. Hori da, barkotu, ez dut zehaztu, hori da, Baskunesen txampona. Bai, hori badakit hori, baina hori leheno esan dezu, agertu dira txampon batzuk, haien artean Alejandroena eta geho Filiporena, Alejandroen aitarena, ez da? Orduan hori ez dakizu zehazki esateko. Horrek, influentzia ez da etortzen Filipotik ero Alejandrotik. Horiek, beraz, dira denario iberikoak, eta influentzia ikonografikoa etortzen da, uste dugu, kese
beraz Tarragona lehengo Iberiako txamponetik, 3. mende bukaeran lehenbiziko txamponak eginen ditu, kese beraz Tarrakok, eta modelo ikonografiko hori erabiliko dute, beraz, Ipar penintsulako leku eta aztarnategi askok. Ebro eta Pirineo artean kasik modelo ikonografiko berdina atxemanen dugu. Alde batetik, gizon buru hori, batzutan bizarrekin, beste batzutan bizarrik gabe, eta bestaldean beti dugu zaldun hori, batzutan ezpata batekin, beste batzutan lantza batekin, beste batzutan beste gauza batzuekin eskutan, baina modelo orokorra hori da, eta beti aurkituko dugu zaldiaren azpian, beraz, lehenda bat, eta lehenda hori dira, etniari askotan, etniari referentzia egiten dio, eta hor, beraz, Iberiko karakteretan idatzia da, hor, guk imonez irakurtzen dugu, baina Iberikoetan, beraz, idatzia da baskunez. Osea, lehengo baskonen txamponak. Eta esaten dizudan bezala, influentzia ez da lotzen al Filipori eta Alejandrori. Segura aski, keseren lehenbiziko, beraz, Tarragoren lehenbiziko influentziak behar da litezke alde batetik puniko errealitateak, hori teoria batzuk dira. Baina hor, izigarri, hor, kristoa nintzen lehenbiziko menden gira, eta esaten duz, lehenbiziko txamponak dira, kesekoak, 3. mende bukaeran, beraz, estilizazio ere izanen da, beraz, behar ere antzi dugu nundik etortzen den ikonografiko iturria. Baina beste realitateak dira, ez daki errantzun dutan, baina... Kese Tarragona, bai. Tarragona indigenoa, bai. Hori esaten dute batzutan, naiz eta punikoak edo feniziarrak, azken finean, barkatu, eredu esaten dute. Bai, badira teoria asko, baina begia da, badela puniko influentzia bat ikonografikoki, gero ikusten duguna ere hartzen dituzte influentziak, askotan ez da ere bilatu behar arrazoin bat, askotan hartzen dute atxematu dutena, eta sos askotan, txampon askotan hori ez dut zehaztu, baina dira hibridazioneak, zain du modelo batek hartuko du Emporionen bisaia, horpegia, eta erreverso hartiko du Macedoniatik, eta nahasten dituzte pixka tipoak batzutan. Momentu batean, artea hasiko da egiazki mugitzen, eta hartzen dituzte influentziak alde batetik, beste batetik, eta nahasketa ikonografikoa badira. Beste galdera bat. Gero hor, rosa zen, agertu da txampon bat, la rosa batekin, ez da? Horregatik datorkio izen hori? La rosa bat hori... Iferzina berda, ateratzen dut? Hori, justuki Kolonia rosa rode daitzen delakotz, eta Koloniaren izena griegoz badu konsonantzia arrosarekin. Eta justuki simboliko hori hartzen dute txamponan. Alde hortan, hola deitzen delakotz Kolonia dute hartuko arrosa. Ez du ezar ikustekoik rode Kolonia bakizu, Mediterraneoaren ekialdegon dagoen rodesekin. Batzutuk uste izan dute beste rodesekoak zirela etorriak, azkenan guartzen gira guai berda direla Emporionetik etorriak diren griegoak Rodeseko kolonia eraikitzen dutenak, edo masailakoak, beraz, ikonografia hori ikusten dugu ere garrantzitsua dela, eta simbolikoki mezuak zabaltzen ditu. Eta egia da, bitxe dela, eta hola representatzea rosa, azpitik, gezki singularra da. Eta, bakarrik segitzeko horrekin, ez dut zehaztu, baina kurutze dun txamponak horretzen zizte, hortik ere hartiko dute modeloa, pixkat, badago filiazione bat, eta justuki ikusten dugu, badira petalak, kurutze bat representatzen dutena, eta lehenbiziko galiarroiek, pixkat, inspiratiko dira modelo hortan, haien txamponentzat, kurutze horrekin. Barkabo, nik ez dut gai egotaz dakit, baina mapa baten azaldudek, aurreneko mapan inguru hortan, azaldudek, pixkat bananduta, Cesarrek esaten zula, Frantzizalera, Belgia, Galia eta Akitania, eta gero, bardulok sartu dituk
keltian, keltak bezala. Bai, aurreago. Ez? Lehenago, bai, hasieran, ia hasierako. Ia hasieran, bai. Aha, bai, mapa hortan. Bai, sí. Ikustot, bueno, hori... Segi. Hor, hemen, bai. Hor. Hor pixkat, Akitania oso beriztu duek, Bai. marroiaz, eta beste dana zeltak, ez? Esan, hori, mapa hori, Ez da, idea, bai. Erakusteko komplezitate hori. Bai. Gero, bueno, hori, ne ustez, horrendikan badira debate asko. Garai, bueno, hori buruz, etniko, bueno, lan batzuk esatute keltiar erroa dutela izenek. Gero horrek ez du dena esan nahi. Akitanian ere badira populu asko, garritut atxeman. Zesarrez mintzatzen izalaik, ara, hemen. Bueno, esaten dute, Estrabonek, Pinok eta Zesarrek Akitania berezia dela, esan dizuten bezala, baina begiratzen bai ditugu populuen izenak, badira populu batzuk, baituztenak keltiar etnonimoak, keltiar izenak, bueno, keltiar errodun izenak. Gauzak pixkat komplejoak dira, nire ustez, nik askotan, gauzak esplikatzen ditut, segura aski, jendek dira pixkat gu bezala, bueno, pintzatzen du euskera, frantsesez, espainolez, erderaz, bueno, eta segura aski garai hortan ere jendek zituzten kulturar, bueno, nire ustez nik pixkat dola ikusteot, mestizajek bat zirela, garai hortan, ezin dugu bakarrik klabe batekin interpretatu, ezin ditugu klabe batekin interpretatu gauza bakarrik. Nasketak bat ziren gaur bezala. Ez, kontua zer gutxi dakigula, hain zuzen, iturriak oso eskasak dira, eta gu ohitura dakagu dana sailkatzeko, antzinaroan esan horren zehatza sailkapena, beraz horregatikan gu zailtasunak ditugu, baina gure mentalidadea dalako. Batzuk topatzen ditugu, nekok esan duena, hibridazio ikaragarri handia, orduan bere nortasun konplejoak ziren gure aldetikan, beraientzako ziren izango horren konplejoak, bere burua ez zutelako definitu behar guk gaur egin egiten dugun bezala. Eta gainera erromatarrak iristen direnean, kezka guzti horiek desagertuko dira. Eta guztiak erromatartuko dituzte, eta orduan aukera guzti horiek galduko dira. Baina guk nola behar metodologiko hori dakagun esateko hauek direla, hauek direla, batzutan sartzen gea eztabaidak benetazkoak ez direnak. Gaina zinezkoak direnak benetan zehaztu, ze nolako nortasuna beraiek adieraziko duten beraientzako ezen garrantzitsua guretzako den bezala. Hori dela. Burdeos ikusten da, txingarri daula, Akitaniatik gora, pixkat aparte zala, ez? Bai, Burdeoseko eremu hori, bitxurriz bidizko populu hori bai, iazki aparte dago eta kulturarekin nik ikusten duten azta, asko zehaztu ditut hango txamponak bereziki, izigarri bereziak dira benet, asko badira. Da horrek iazki keltiar eremu baten, ikusten da argiki keltiar eremu baten girela, harreman asko bai dituenak Bretañan gertatzen diren gauzekin, edo Iparran gertatzen diren gauzekin. Da horrek iazki beste eremu baten gira, bai, geneak keltiarra ongi sumatzen da, keltiar eremu baten gira. Eta segitzeko esaten zen hori buruz, epigrafikoki ikusten da agertzen direlaik, gauzak idatzita, jendeak antroponimoak ikusten dugu akitano batzuk ezkontzen direla kelto batzuekin, edo ibero batzuekin, nasketak agertzen dira antroponimoki, idazkeretan argiki, beraz, justuki, arrazen emateko nasketa batzuekin. Bera burua, epigrafia azaltzen denean, bere burua definitu behar dutenean nola politikoki erromatar imperioan daude, zer gea erromatarrak, beraz ez dago kezkari identidadearekin, eta egin ditzazketen asketa guztia, kalden guztia. Baina guretzako gaur egun ikertzaile bezala, hori
sudoku bada, jakiteko ze gertatzen zen hor benetan. Eta batzutan gehiegi arduratzen geha horrekin. Behar da ametitu komplejitate hori, eta ez borsaz nahi izan, barkatu, klasifikatu, askotan hori gertatu izan da, eta justuki, ongi ikusten da genera zehazten ditugulaik arkeologikoki aztarnak, gauzak izikare komplejoak direla, ez direla sartzen tiranta batean, baina asketak bat direla, eta kulturalki hibridizazione asko, mestizajeak, sinkretismoak, eta interesantea da. Bai, adibidez, oain Gabonak arte egondan Bergarako erakusketa bat, Soriako inskripzioekin, euskal antroponimoak azaltzen dira, eta harridura, eta zergatik ez. Esan nahi dut, garaian etzan importantea, guretzako da oain importantea, ez? Esatea Sorian euskal izenak daude. Bai, beraiek mugitzen dira, inungo oztopori gabe. Erromatarrek kontrolatzen dute dana administratiboki, eta gero barruko herriek egiten dutena da, beraien arteko harremanak betidanik eramaten, arazori gabe. Ez dago erromatar bat esan ez. Ez, onaino iritsiko zeate bakarrik, zuek alde horretan, eta ez, mugitzen dira normaltasun handiagoarekin, baina guretzako gure ikuspuntutik nola dakagun, eta bain pandemiarekin gehiago, udalerriak, probintzia, erkidegoa ez dakizer, eta dana muga, mentalidade horretan saiatzen geha, sailkatzen, errealitate guzti hau eta ezinezkoa da, hori da gertatzen da. Badago txampon bat ez dut erakutxe, baina Narbono inguruan, beraz Mediterrane ondoan, Narbono, ikustu zen onden Narbona? Bai, Narbona, Perpignanen iparraldean, hor. Badira txampon batzuk, izenak keltiarrak, iberiar karakteroekin idatziak, eta ere griegoz txampon berdinean. Iberia nasia griegoekin eta antroponimo keltoekin, txampon berdinean. Hor ikusten duzu egiazki, sinkretismoa kulturala egiazkita. Ezke hori onartzen da imperio osoan, baina ematen du leku batzutan ez. Beste muturrezko adibidea da, adibidez, Egipton ikusten da, ezkontzen direla greziarrak, egiptiarrekin, eta erabiltzen dute ezkontzeko erromatar zuzenbidea. Gero dibortziatzeko erabiltzen dute Egiptoko legea, eta gero erentzia egiteko Greziako legea, komeni zaielako, eta gaur egun ikuspuntutik esaten zu, baina hori nada posible. Pues komeni zaiena, egokiena, ez dute problemarik hori egiteko. Pues hemen antzeko gauza egiten da. Pues hain merkataritza egiteko erabiko modu hau komeni zaidalako, beste gauza bat egiteko hile egiteko orduan erabiliko dut erromatarren modua komeni zaidalako, eta horrela. Baina guretzako hori komplikatua da ulertzea. Baina moduak olakoak dira. Sinkretismoarena oso zabalduta zegoen. Gaur egun bezala. Txinatean dana nahi dugu jakitea segertatzen den, eta nolakoa den, eta ez da posible. Hizkuntza eta hizkuntzarekin, bai, antzeko gauzak. Bi edo hiru, ikusten da, askotan tekstuak bat direlarik. Indigeno batzuk mintzatute griegoa, mintzatute haien hizkuntza, eta gure eremuetan, segurazki berdintzen gara hortan ere. Ez denek, parte batek, bai. Hori bai, bakarrik magistradoaren gana juteko latinez. Baina, gero beste guztia, depende, zentzu dien bizilagunak edo bertakoak. Ja denborarekin bi galdera ingo dizkizute. Aipatu duzu edo saiatu zara aipatzen halako eremu homogeneo edo besteengandik desberdina edo nolabait zen. Nik galdetu nahi dizun, bat, erromatarrak iritsi aurretik eta ea zuk egin dezun ikerketan, txamponekin edo ikerketa kulturalarekin, sumatu liteken, harreman sumatu liteken Akitania hau,
eta herri iberiarraren artean, iberoen artean, edo keltiarren artean. Osea, keltiar, ibero-keltiarrak edo peninsulakoak. Ea hor sumatzen dan, esate baterako, muga bat dago Garonan galiarrekin nolabait, eta baina hegoaldean nola dago kontu hori, osea, iberiarrekin harremanak zen, eta gero bigarren, eremu homogeneo bat neurri batean baldin badaukagu erromatarren iritsiera aurretik, horrek badu ondoriorik erromatarrak edo imperioa mendebaldea mentzat desagertzen denean, edo 250 urtetik aurrera edo, esan dit, gero hor sortzen dira, ez dakit, Baskoniako dukadoa, berezitasun horrek badu jarraipenik, ez dakit. Bueno, lehenbiziko galderari buruz, mapak justuki hori idazten nuen pixkat. Bueno, keltiar txamponak hori esaten nuen, ez direla batera aurkitzen hegoaldean, iferzina zela hor, baina erakusten nuen, beraz, hori. Eta beraz, egia da, hemengo txampono, Akitania hegoaldeko txamponak, beraz, Aturri eta Pireno artekoak, gutxi aurkitzen direla hegoaldean. Ez dakit jazure galdera den, baina saieteko naiz errapostu baten ekartzen. Baina alare, egia da ez direla askotan aurkitzen, baina aurkitzen dira adibidez hemen, Soria inguruan, ustut Soria, ez da Soria ez, da Aragonean, eta aurkitzen dira momentu batean, bakarrik momentu batean aurkitzen dira beste leku batean Iberiar Peninsula eta Iberu kulturgunean. Izanen da, Kristo aintzin 3. mende bukaeran, eta altxor batzuk badira, ematen dituztenak txamponak keltiar eremukoak, hemen, keltiar, baino hegoaldeko eremuan, Akitaniako txamponak eta ere hemengo txamponak. Bakarrik 20 urteetan, Kristo aintzin 3. mende bukaeran, eta da 2. Gerla Puniko garaian. 2. Gerla Puniko garaian, eta aurkitzen dira txamponak mesetan, Kuenka inguruan, eta hor badira, bakarrik hor, eta bakarrik momentu hortan, Akitaniako eta keltiar garaieko txamponak. Momentu bat izigarri motza, eta horrek zer esaten digu, guk interpretatzen dugu, segura aski direla mercenarioak, erabiliak izan direnak erromak hartuak, punikoek hartuak, kartaginesekoak, eta pagatuak direnak gerla egiteko Iberiar Penintsulan. Eta hor, argiki badakigu, hemengo jendeak etortzen direla arat, 3. mendean han gerla egiteko. Eta ezke aurkitzen dira, asko, Bueno, esan dut, altxor batzuetan, batzuetan dira 50 txampoan hemendik etortzen dira, eta Kuenkan gira, beraz esan du aski urrun. Beraz, badira, momentu hortan, harremanak. Gero bestetan gutxi ikusten dira. Baina atxemanak izan dira, Pirineo, Nafarroan, batzuk atxemanak izan dira. Hortik kanpo gutxi. Ez daki errantzun duten zure galdera osoari. Segurunean, Emporionek eta Rodek, ukanen dutela garrantzi izigarri azkarra, lehenbiziko txampona agertzeari buruz keltiar eremuan, eta horrek esan edu ere seguraski badirela harreman ekonomikoak, kulturalak, azkarrak, eremu guzi horren artean, eta Rode eta Emporioen artean. Seguraski komertzio harremana azkarrak, eta nik uste dut seguraski dela ere zilar meategi kontu bat. Zehazten dugula nun agertzen diren lehenbiziko sosak, lehenbiziko txamponak, beraz erakusten nuen, ez dakit nun, arkatu baina. Ara, hemen, lehenbiziko txamponak beraz agertzen diren, bari madira hemen, Emporioan imitatzen dutenak, eta gutxi aurkitzen bari madira hemen Katalunian, Iberu eremuan, eta hemen zerbait esan nahi du. Eta justuki, hemen agertzen dira lehenbiziko Emporioneko imitazionak, galiarrek eginak, hemengo jendek eginak, eta justuki aurkitzen dira meategi inguruetan, zilarrezko meategi inguruetan. Eta begiratzen dugulek arkeologikoen noiz hasten diren lantzen meategi horiek,
agertzen da kristoren 5. mendean, beraz, jadanik Enporioneko lehenbiziko txamponak ibiltzen diren leku hortan. Beraz, seguraski, mehategi zita zilar, garantzia asko dago, koloniak dira, enporionak dira, izena ere enporioan, esan nahi du, hor kokatuak dira ere komertzioa egiteko, eta komertzioa egite dute, ez bakarrik haiek ekoizten dituzten gauzekin, baina irekitzen dute Mediterraneo hori, hurbileko eta haien harreman ekonomikoen fruitua, esan dut, beraz, harreman tinkoak badira eta aspalditik. Eta beraz, hor, erakustut 5. mendea, hemen 3. mendea, baina segitzen bali madugu lehenbiziko mende hartio, kristo aintzin, Emporionek, erromatar provintzian da, beraz, untik esken deitzen diren sos batzuk egin dituzte, brontzezkoak, eta oskoa aurkitzen dira ere eremu hortan. Esan dut, 5 mendez, kasik 500 urtez, eremu guzi hori izanen da Iberiko eta Emporioneko influentzian badago harreman, lotura bat. Badakit bazinola bigarren galdera bat, ez dakila arrantzunan lehenbizikoari ongi, baina bigarrenari buruz uste behar badazu Elena hobeto arrantzun zuen baina. Kontua da, pasa direla, galdera batean eta bestean artean pasa dira ia 500 urte edo gehiago. Beraz, etnikoki oso zaila da asmatzea zer den. Eta gainera, nik egingo nuke galdera aldrebez. Ez da biztanleria, baizik eta zeintzuk dira tokiko baliabideak berezitasuna ematen diotena lurraldeari. Eta da, aipatu duguna, meategiak eta gero Pirineoko pasabidearen kontrolak. Beraz, hori da lurraldeari berezitasuna ematen diona. Hor dago koska, hor dago importantea dana. Zeta Akitania oso berezia izango da, hain zuzen ere, ekialdetik eta godo, bizigodo eta horiek etortzen dien herriak hortikan pasa behar dutelako. Beraz, garrantzi handi hartuko dituzte Pirineok pasabide horiek kontrolatzen dituzten herri guztiak. Eta ze baliabide ekonomikoak dute. Ze gertatzen da, Erromatar Inperioa desagertzen denean, orduan ez dago erreferente etniko politiko administratibo bat herri horiek ezagutzeko. Zeta ez dago, ez dakite zer den, zeta ja ez dakate Erromaren erreferentzia. Beraz, bilatzen dutena da antzinako identidadeak berreskuratzea, baina izenak, ez dia pertsonak eta identidade berdinak. Eta berreskuratzen dituzten antzinarteko izenak ez guztiak, hain zuzen ere bertako populazioei baliabide ekonomiko, militar, administratibo berri hoien inguruan nortasun bat emateko. Bai? Eta ordun, bai gero denborarekin sortuko dituzte entidade administratibo berriak Akitaniako dukerria eta hoiek bezalakoak. Baina ez da identidade genetiko bat mantentzen dana erromatarrak hemen diren bitartean, eta bai, mantenduko da, baina identidadeak eraikitzen dira baliabideen inguruan, eta zer berezitasun dazkaten lurraldeek eta zertako diren erabilgarriak bizi diren pertsonentzat momentu horretan. Baliabide kultural garrantzizko bat, hizkuntza, euskara, en fin, ez da nahaztekoa herri bat egituratzeko garaian, ez? Esan nahi dut, baliabidez gain, edo badago beste zerbait, nire kezka dena, ez? Nun dago herri euskalduna hor, edo badago, edo ez dago, edo, en fin, nola transmititzen da, erromatar aurreko garaietik, erromataren ondorengo garaira, ez? Baina galdera oso... Bai, baina identitate hori desberdinduko da identitate administratibo desberdinetan. Esan nahi dut ez duela sendotuko, ez du formatuko identitate berezi bat horren inguruan. Gaur egun bezala, garrantzia ematen diogun bezala, hori, euskera, gure nortasuna, kultura eta bar, garai horretan hori ez da lehentasuna.
Lehentasunak dira beste baliabide batzuk. Administratibo, politiko eta militarrak batez ere. Eta sortzen dituzten identitateak horren inguruan dira. Gero barruan nortasun kulturalak dauden, adibidez euskara eta bar, posible da, baina ez dute koinziditzen askotan. Ez dute koinziditzen, besteari ematen zaiolako lehentasuna. Bai? Bai, asunto egiazki komplejoa da, eta behar da begiratu ere zer estudiatzen dugun. Ni hortako, mintzatzen naiz, evidentzia materialetaz, arkeologiaz, eta hor kokatzen naiz ere, esan nahi dut, zer diren evidentzia materialak, eta zer diren haien dinamikak. Ikusten ditugu badirela gauzak, gero askotan bergira hor gelditu, eta gauzak Helenak esan dituen bezala. Komplejitate asko daukatea ingilan, eta identitate kontuak ez dira gaur egun bezala. Beraz, uste dut garrantzitsu dela erakustea arkeologikoki zein diren dinamikak, begira eta ara zer den. Eta gero, ez dugu gehiago esaitenan. Bai, gure ikuspuntutik oso zaila da trasladatzea horko garaian guk ditugun kezkak ez ziren beraienak. Nola, trasladatzea gureak ara oso zaila da. Eta nahi dugu hori beti zailkapenak egin, eta saiatu behar geha pentsatzen beti zentzuk ziren lehentasunak. Eta lehentasun horien inguruan, historian zehar ez bakarrik antzinaroan, eraikitzen dira identitateak eta nortasunak. Gero, horren inguruan, egiten ditugu idealizazioak, estereotipoak eta bar, baina beti, gaur egun ere, lehenengoa dagona da, zertako diren, erabilgarriak ez ziren nortasunak desagertu ziren. Erromatari inperioa desagertu zenean, inori ez hitzaion okurritu berriro barduliarra izatea, edo autrigoia, edo bastetano, edo ez daki zer. Ja ziren erabilgarriak. Beraz, bakarrik bizirauten zuten erabilgarriak ziren identitatea, baina berriak ziren. Askotan bakarrik erabiltzen dira etnonimoak, zentzu bat dutelako. Bai? Eta horrek ematen dio lurraldeari beste nortasun bat, dinamikoa da, etengabe, dinamikoa dana. Bai? Baina guk gaur egun saiatzen gea proiektatzen historia horretan. Adibidez, Bardulia noiz berreskuratzen da, 15. mendean Gipuzkoan, futbol taldeak zeuden, barduliarrak, bai, horiek barduliarrak dira, ez, identitate erabilgarri bada, gauza zehatz eta konkretu baterako. Askotan... Nere kezka da, erromatarren imperioa desagertu eta gero pixkanaka hasten da gauzatzen Euskal Herri bat. Euskaraz ari dena. Mugak ez dakigu oso ondo nondik nora doazen. Eta ordan, ez dakidana da, ez dakiguna da, ea nondik iristen garen horrea. Ez da bat-batean sortzen 5., 6., 7. mendean, edo 8. mendean, edo 9. halako Euskal Herri bat. Nunbaitetik sortzen da. Eta ez dakigu oso ondo nondik eta nola. Ez dakigun bezala ere, hizkuntzaren aldetik, esate baterako, oaingo teoria da bintzat, gaur eguneko euskarak sortzen direla, halako 5., 6. mendean edo ematen dan botella lepo batetik edo koine batetik edo nolabait gune oso jakin batetik zabaltzen dana. Ordan, ez kontua da jakitea gune hori benetan gune txikiedan, handiedan, nundi datorren nola sortzen dan, eta nire galderak hortik, eta gero nola iristen dan hori erromatarren ondorenera, ez badaude 500, 600 urte, ez dakigunak zer diren, eta bat-batean sortzen da, edo azten da sortzen Euskal Herri bat. Euskaraz funtzionatzen duen orduan, lehenago ere nunbait bazan hori. Balkanetan behar bada, eta Balkanetatik etorria, baina esan dit, hori da nire, eta nola eremu alako homogeneo bat edo markatzen dan erromatarren aurretiko zean txamponen kontuan edo kulturalki, hor ere
badaukagu, bueno, zuk iparraldean eta zehatu duzu, baina hegoaldean ez dakigu keltiarrak noraino iristen diren, ea, ez dakit, Zarautze keltiarra dan, edo Deba keltiarra dan, edo Nerbioi keltiarra dan, eta noraino iristen ziren, edo Euskarak Iberiarrekin baduen harremana duela bai, baina nundik nola eta zea, bueno, eta gero nire kezkak. Ez, bai, hori ulertzen dizut. Baina kontua, ez erromatarrentzat ere, garaian hizkuntzak ez zuen definitzen lurralde bat. Hori da gure arazoa. Hizkuntzak malguak dira, erabiltzen dira modu askotan. Ez da erromatarrentzat ere, hizkuntzak ez du definitzen lurralde administratibo bat. Horregatik esaten nizun, zeo zer ulertzeko, ulertu behar da, zeintzuk ziren lehentasunak garaian lurralde bat konfiguratzeko orduan. Eta hortikan, nola lurralde horretan ezartzen diren izenak behar horien inguruan izaten dira. Gero, euskera askoz ez lehenagokoa izango zen, baina mugikortasun bat egongo zen. Baina esan euskara latina esan bezala, lehenengo kezka lurralde bat administratiboki antolatzeko. Orduan, horregatik esaten dut, identitateak ezberdinak direla. Adibidez, Navarri izena ateatzen sortzen denean 8.-9. mendean Kristo ondoren, hori sortzen da, Lautadako biztanleak bere burua desberdindu nahi dutelako menditan egoten dien baskoi horren desberdintzeko lurralde horietikan, eta izen berri bat sortzen dute horren inguruan. Baina ez da errealitate bat hizkuntzarekin lotuta. Eta igual ere euskeraz egiten zuten. Baizik eta interes ekonomiko, sozial, politiko eta militar desberdina dutelako. Eta orduan, sortzen dute errealitate administratibo berri bat beste izen batekin, badakitelako, desberdindu behar dutelako besteekin. Eta ez du zer ikusirik, handirik, puntu bateraino, ze hizkuntzatan ibiltzen ziren eguneroko bizitzan. Eta gori ikusiko dugu Erdi Aroan eta bar, segitzen dutela euskera egiten. Bai, ze interesak ezberdinak dira. Gaur egun ere, baina, badakagu estereotipo bat edo idealizazio bat horren inguruan. Baita, askotan gauzak ere ez dira linearioak, evoluzioa ez da, askotan behar da akordeoi gisa ibiltzen dira. Komplejitate hori ezingo dugu, hizkuntzaren komplejitate ezin dugu nabarmendu bakarrik evidentziarekin. Ikusten duguna hor txanponen bidez, bai, badela eremu bat, izigarri nortasuna azkarrekoa, seguraski hizkuntzak badu harreman bat nortasuna azkar hortan, baina gauzak elaneak esan duen komplejoagoak dira. Eta ez dugu definizio berdina garaian, gaur baino. Bueno, behatziak dira, eskerrik asko guzti etortxagatik eta parte hartxagatik. Eskerrik asko. Eta beste bat arte.